Хочешь больше приключений джингликов? Подпишись на самый отджинглительный канал. Все произошло моментально. Мы и понять не успели, в чем дело. Я так напугалась. Хорошо, Федюня был рядом. И тут Бедокур, как настоящий герой, рыцарь огня, один на один с пожаром, а Ваня просто вредничает. А вот у меня нет оснований не доверять Ване. Тем более я не понаслышке знаю, что такое художественное преувеличение. Jingle Kids. Suteak eta suhiltzaileak. Begira zenbat botoi eta zenbat giltzatxo. Zoragarria. Eta teklak pianoek bezalakoak probatu egin nahi dut. Utzi botoi bat zapaldu. Traban, Nikola eta ni sagarrak batzeragoaz. Gero nahi baduzu, zukua probatzen utziko dizugu. Bien bitartean. Bien bitartean ez atera zirkulo honetatik, eta ez ukitu ezer. Superadimenak zainduko du irten ez dadin. Bai. Ulertu duzu? Pip. Ezagutzen auzu. Ez duzu uste Traban gogortxo hartu duzula? Izan ere, zer gerta daiteke 5 minutuan. Ez dakit, behar bada arratzoi duzu. Gainera, nire robota ere barruan da. Argi salda! Archie! Traban! Bizkor! Archie, zer jaso da? Traban! Sua! Egin bidea, pipi! Zer da? Zer gertatu da? Traban bizirik zaude! Zua itzaltzen agindoan. Zirkulutik ez irteteko esan dizut, begira zer egin duzun! Zer gertatu da? Lagunok, Trabanek zutetik salbatu du lantegia. Benetako heroia da! Ospea merezi du! Ez duzu ez errulertu! Bere izan da sua eman diona! Traban, gure herria zutetik libratzeagatik, nire agunek eta nik egin nahi zaitugu Jingle herriko zuhiltzaile buru! Zuen zerbitzura. Haze heroia. Zorionak. Jarri domina. Erro gaude zuta. Osondo. Egin irribarre denok. Beste Heroia bat? ondo irten dadila. Sutea zeuk eragin zenuela frogatzeko modu aurkituko dut, ikusiko duzu. Zuhiltzaileak. Tira, azaldu berriro. Zuak inguratuta nengoen. Garrak azken dantza egiten ari ziren nire inguruan. Zerte hori? Urtanta bat baino etzen geratzen. Tanta txikia, malkoa bezalakoa eta nik. Sua zeure gorputzarekin itzali zenuela esan zenigon. Ez daukat berriketarako estirik. Zuak itzali behar ditut. Zerbait erretzen dago nonbait. Usaina dago! Zua zorduan, heroia! Zua eta kea urbiltzen ari dira itzaltzea da nire desira. Maukarekin lortuko dut, garrak menderatuko ditut. Ulertzen duzu, enaiz zuaren bat ere beldor. Ur pixka bat eta gor! Zuhiltzaileak! Zu arriskua! Erreskatea! Zu guztiak itzaltzeko! Enaiz ezkutuan arriskua! Naizuk astu zeharo! Arriskua hor dago! Deitu Zu arriskua! Akabo! Hemen daukazu. Handiren arte erakusketa. Arrisku txinpartak krudelak! Altendu zaitezte zutik, jarraitu nire erregelak. Zu arriskua! Zuk jakinez arren? Presnago zugana joateko ahalik azkarren! Zu guztiak itzaltzeko! Enaiz ezkutuan gordeko! Zu arriskua! Zorionak. Zorionak zuri! Zua arriskua! Zu arriskua!
Hilabeteetako lana, bapatean erreta. Kamera jarri banizu behintzat dena grabatzeko! Oh, itxaron, jarri nizun kamera! Superproiekzioa aktibatuta. Oso argia naiz, orain ikusiko dugu gure eroiak ez errukitu zuen, edo ez. Ara, zer daukagu hemen? Bueno, zu arriskoa dagoela esango nuke. Ongi etorri aurrera. Zergatik egin nahi duzu trabanen aurka? Traban, Zer gara da hau? izatoz, Ze ikuskizun da? Aurrera, eseri mesedez. Hori da, tokirik onena gorde dut gure eroiarentzat. Bakeak egiteko asmoarekin pelikula bat eskainiko dizuet. Traban gure suhiltzaileari buruzko pelikula. Hadi denok pantailara. Zer? Gelditu pelikula! Arriskutsua da! Arriskutsua niretzat itzali pelikula! Ez begiratu pantailara, ez begiratu! Itzali! Zergatik hain isilik denok? Tira, txalo bero bat gure eroiarentzat. Zu izurria bezalakoa zara. Sua zure gorputzarekin itzali zenuela esan zen nidan? Kanta bat idatzi nuen zure horetan. Sentitzen dut, Traban. Traban, orduan, zuk gezurra esan zenigun denoi? Sentitzen dut. Traban... Nire suhiltzaile robota gure segurtasuna zaintzen hasi zenetik? Ez dugu zute bakar bat eduki Jingle-herrian. Eta zu arrisku kartelik ere ez. Primera! Eta orain azkenean, lasai probatu ahal izango dugu gure sagarzukua egiteko makina. Inork ez aldu bihurrikeriarik egingo oraingoan. Makina izatez oso simplea da. Hemendik bota behar dira sagarrak eta berehala irtendo da. Orain ikusiko dugu. Itxaron, laster Zerbait irten. gaizki dabil. Laster irtendo da. Sua! Sua! Itxaron, akintxiko! Aldu zuelo! Itxaron! Joan! Zu artifizialak bota nautela ospatzeko. Arrazoirik gabe baztertutako eroia naiz. Zer egin duten ulertzen dutenean, beranduegi izango da. Lotara noa. Erne denok, zu alarma. Irten denok eraikinetik. Zatozte, bizkor! Ez da simulakoa. Benetako zutea da. Irten denok eraikinetik. Ez hasi oiuka, ez harineketan. Ez egin multzorik. Ego lasai eta irten eraikinetik. Zeri begira zaude, Nikola barruan dago! Erreskatatu zartu! Ezin nahi zua dagoen tokira sartu. Segurtasun arauen aurkatua. Oso arriskutsua da. Berriro dio, oso arriskutsua da. Orain inok ezingo dio lagundu Nikolari. Nire superadimenak ezin du hori jasan. Ez geratu hor txakarrultzoa! Maria! Nora zoaz! Eroia ekartzera! Du baldakizu kamioiak idatzen! Ez dakit! Gaurko eguraldia herrian, izotza, apokalipsia, euria, lainoa. Traban! Nikolaren tailerra! Zutan dago berriro! Arriskuan dago! Lagundu egin behar dirazu! Ez, enago zerbitzuan. Zuhiltzaile robot horrek lagundu beharko dio oraingoan. Nik banekien pelikula gabe ere. Zutea zeuk eragin zenuela, baina itzali ere zeuk itzali zenuenez. Etzara suaren beldur. Horrek benetako zuhiltzaile egiten zaitu. Benetan? Okerral dago. Ez horixe, gozen bizkor! ¡Ireki una bizkor!
honekin laguntzeko! Badatoz! Hemen dago, nork behar duzu hiltzailea! Bizkor, Nikola barruan dago! Hasta dila festa zeuen postuetara, pompa, ura gehiago, ur gehiago! Zer ez aldut argitz egin, bizkortu! Eman, urak zua itzali, urik ez, erabili beste zerbait, Pastelak, pizzak eskura daukazuena, eutxi ez etxi, laster itzaliko dugu zua, baina laguna salbatzea da helburua! Traban! Conductor, traban! Non daude! Lagunak salbatu eta zua itzali! Zuhiltzaile lanean, trabanek ez dauka txerenik! Bai, lortu duzu! Barkatu. Etzen trabanen errua izan. Hartu, edan esne apurra. Neuk egin nituen akatsak kalkuluetan. Ez, barkatu zeuk lantegian sutea eragin eta eroi itxura egiteagatik. Baina etzen itxura bakarrik. Nikolas, zaude gauzatxo bat astu zaizu hori lotu gabe dago. Kontuan izan behar dugu zute gehienak akatz eta axolagabekeria txikiengatik gertatzen direla. Bai, arrazoi duzu. Tira, eraman dezakezu orain. Eluke zuhiltzaile robotak eraman beharko? Robotari aldaketatxo batzuk egin dizkiot. Lan hauek ez dira alakoentzat, hauek benetako heroientzat dira. Artxi maiordomoa da, inguruak jokuntzen lagunduko dit. Superadimenak jasango aldu hori. Lan honek barruan zua pizten dit! Bai jauda! Traban! Piztu barruko zua! Pospoloak eta kandelak! Arrisku txinpartak krudelak! Aldentu zaitezte zutik, jarraitu nire erregelak! Zuk jakinezarren, zuhiltzaileok! Prest gaude beti zugana joateko ahalik azkarren! Zu guztiak itzaltzeko! Naiz ezkutuan gordeko! Naiz guk astu zeharu? Arriskua hor dago! Deitu zuhiltzaileak ta akabo! Akabo! Так, тут, вот тут еще немножечко, ага, а теперь с закрытыми глазами, жесткая кисточка, валик, перфоратор. Да! Гениально! Неповторимо! Авангардно! Фух. Круто быть гением. Что значит вам не нравится? Да вы просто ничего не понимаете! Совершенно ничего! Все, я ухожу! Jingle Kids. Abanguardiako artea. Kas! Andy? No, zer da? Zer zapaldu ote dut? Abanguardiako artea izango da. Kutxa oso astuna da, hemen txeutziko dut. Hor zaude. Begira, arazo txiki bat daukat, eta... Arazoa? Neuk daukat arazoa, blokeatuta nago, ideia berririk gabe. Bai, jakina. Nik badut ideia bat. Konpondu zazu nire birraitonaren bustoa. Nikolaren robotak zakarrontzira bota zuen etxeak garbitu zidanean. Horra, artista izatetik beste batzuen handitasunaren ondarra konpontzera ikaro naiz. Oh, tira, Andy. Ezin duzu etxi orain, ideia gabe geratu zarelako. Badakit, artearen historiak inspiratuko zaitu. Ni neu naiz historia, ia. Zaude, orduan, arte modernoaren historiak inspiratuko zaitu, ikusi behintzat. Unetxo bat...
Ez duzula ideia berririk, Hori ez da larria, honesek inspiratuko zaitu. Itxaron... Dena abanguardiari buruz. Txunditu nazazu. Ez kezkatu aitona konponduko zaitugu. Mesedez. Norrote da, ordu hauetan. Sorpresa! Nire lanak zirrara eragin dizu, ikusten dudanez. Zuk horri lana deitzen diozu? Gau osoa, egon naiz lanean, zeuri esker, orain artista modernoa naiz. Baina bustoa ez dago osondo. Haztu ondo egotea, orain erronka izango da, irudimena askatzea eta abanguardia. Baina... Bai, hala da, eta zeuri eskertu behar dizutena. Zer egin dut? Sinestezina, harrigarria, txunditzekoa, aulkitik zuzenean. Antzezpenak, artelanak, instalazioak, gertakariak, gure gonbidatuak handik denak egiten ditu. Txaloak. Ongi etorri, esaiguzu zerk egiten du norbait artista moderno. Ba, gauza arruntei begiratu eta bestek sumatzen ez dutena ikusteak. Ea, adibidez... Andi, baina hori nire marmeladarik onena da. Eta nire arte objekturik onena, artelan jangarria. Gure gizarte marmelada kontsumitzaileari kritika. Beraz, herrian denek ez dute estimatzen arte modernoa. Batzuek, garrantzi handiegia ematen diote xehetasunei. Andi, nondik hartu dituzu torloioak? Nire tailerretik hartu dituzu? Andi, zuk benetan daukazu? Talentu handia. Hori esan zizun benetan? Ba, gutxi gora bera. Baina nire mireslerik handiena Pantxo da. Ark gainera sarri parte hartzen du nire antzezpenetan. Oi, txikle arte instalazioa? Oi, zapaldu gindut! Ez eman bizkarra arteari? Baina benetako sormena ez da arte ederretan bakarrik gauzatzen. Ni beti nago prest laguntzeko nire sormenarekin. Marta, zu zara afin? Irekin ezazu. Oh, zoragarria da. Ara, giltza irekitzeko dio. Oh, zer gertatzen da? Oso ona! Gracie, ez John! Aupa, fantasiazko hegaldia! Hori benetan erromantikoa da. Bai, ez da? Grace hitzik gabe utzi zuen. Egia esan oraindik ez dit hitz egiten. Eta ez da Grace bakarrik. Zer diozu? Ez zait gustatu, nik ez daukat horrelako triparik. Bai horixe, horrelakoa zara. Bai, jendea inspiratzen dut gorago igotzeko. Bai, hori alaxe da. Gaurran izan dugu gurekin talentu handiko artista, baina ondo ulertu gabekoa. Ara, horraino heldu gara beraz. Oh, nire inspirazio iturria. Bidea argitu zen idan. Mil esker. Orain, argi hartako apur bat itzuli nahi dizut. Prestatu, badatora vanguardia. Zerbaitekin beharko dut honekin. Genio izatea ederra da. Ez eman bizkarra arteari. Zer? Trabanen erakusketa. Zer prestatu ote dute hor? Hauxe bai dela benetako artista baten lana. Bai, eta ez antirena. Zertan ari zarete hemen? Ez molestatu. Arteaz gozatzen ari gara. Baina, horiek zirriborroak baino ez dira. Ez zaizkizue gustatzen, ez da? Prezaudete denok, ona, etorkizuneko artea. Araurik Pintura. gabe eta esan nahirik gabe. Traban amater hutsa da. Harrigarria! Bai, Benetan kritika uste dut. Herri honetako okoni artea deitzen badiozue, nik hemen ez daukat zereginik. Andi, nola joango zara? Errealismo gordinean barneratuko naiz, eta oianean, bai. Ez zaizkio gustatu, onak dira. Lagunok, ez alda errukia hartzekoa. Izan aldu berak gure errukirik. Guk ezin izan dugu handiren arte modernori ulertu. Eta zer? Zuk ulertzen alduzu Marianen artea sukaldaritzarako, Nikolaren artea robotak eraikitzeko edo Gracen soinekoak josteko, edo Trabanen artea,
Esan nahi dudana da, ez dituzula horiek ulertzen, baina gustura onartzen dituzula. Atzo bertan pozitean zenuen marrubi pastela, 3 zati eder, zeure buruari galdetu gabe pastela egiteko prozesua ulertzen zenuen edo ez. Ez niri horrela begiratu. Plan hau aurkeztu nizuenean, denok onartu zenuten. Behar bada, handiri barka eskatzera joan behar genuke. Bai, agian bai. Handiri barka eskatzera denok joatea adostu dugu, ez neu bakarrik. Bai, baina denok joatea, realismoa izango litzateke. Handik simbolismoa bakarrik ulertzen du eta zeu izango zara simbolorik onena. Benetan, beharrezkoa da? Egunen batean, euren bilobek ulertuko naute. Ni naiz jende arruntaren mailara jaitsiko. Eurak igoko ditut neure mailara. Zer gertatu da? Lagundu! Zer daukat hemen trabatuta? Katalin, nora joan behar dudan ere ez dakit. Horra, orain badakizu. Bizkor! Ufa, larri ibili naiz. Ondora noa! Heldu honi! Pantxo! Adiskidea, nire lagunik onena! Gora, eutxiko gor! Jakin izan banu, nire arteak onelako nastean sartuko nintuela. Zeure artea izango da, salbatuko gaituena! Hori da! Gora! Eskerrik asko, hortik ateratzeagatik. Izatez neure errua izan dazu, nahaste honetan sartzea esan nahi dut. Zingiran ez arte modernoan. Bueno, orain salbu gaude, behintzat. Handiren erakusketa. Lagunok, eskerrik asko denoi nire arte erakusketara etortzeagatik. Naiz eta batzuk indarrean eta behartuta sartu. Eskerrik asko zeuri gure ikuspegia zabaltzen laguntzeagatik. Arte mota guztiak dira ikusgarriak. Lan errealistak eta abstraktuak ere bai. Bueno, neurri baten barruan. Ez alda hori lehenengotatik esan izuena. Etzaio esan nahirik bilatu behar. Arteak inspiratu egin behar gaitu. Bai, bikain ulertu nuen pastelaren adibidearekin gogoa gauza berriei ireki behar diegu. Zer da hau? Nire marmelada? Benetan ikusgarria. Oso bitxia, ez da? Aupa! Bikaina! Arrezgarria! Hori da! Juhu! Будь собой и делай, как нравится. И пусть другие говорят, не получается. И пусть другие говорят,